Azte bat tengendun osoa, pira, arrastitan. Gara pastan gendu arrasti ustie pelotaka, futbolean, eta gero guanik eukin nuen obligazioa, egun duzitan etorten zen goxeko 8 terretako trenera, esneagaz, eraten esnea, Bilbora. Etorten egon palu eta zer bat den katxarro bite, eraten du. Eta gero eukin nuen, Bilbon, isiko bat. Ino ze behar bada edo, kantinean, tapan, monota bat, segaitik, buduen edo, eta egun beten, ne izan dena, eta beti baten zen, katxarra milo, eta zabaldunon zer hori, biten zuen, Jose Miguel preparadila, zera fraietena sartu edurela, ja hartu dutzila, ja ekipajea, eta duzti, neka. Nik hoxe nungun ixen, ailetan gero. Zera orden egunatan, ja menunei, negarrezetzera, eta klaro. Iren zen gero dana, como sin barraka eurentzat, eso esti niri esan gia, ez zebe. Nik gia ez dute eskola Rafari horik ordurik una. Jode, nitzako akazioan nizan. Hasi zen zen hori. Zer esan batik?